Bueno, laugarren beko bigarren ebaluazioko lehenengo azteketako hirugarren ariketa, oda bigarren bideotxoa. Hirugarren ariketa honetan agertzen da inekuazio sistema bat. Ez ezagun bakarreko, ez ezagun bakar bat agertzen da, ekiza, inekuazioen sistema bat. Gogoratu sistema hauek ebazten direla, inekuazio bakoitza bere kontura ebatziz, eta gero, bien soluzioak elkartuz, begiratu behar da, ze zati edo, ze tarte edo, zeintxu balio dauden soluzio bietan. Eta zati hori izango da sistemaren soluzioa. Amankomuneko soluzioa. Sistemak hartzen ditugu. Aparte, idazten dugu ekuazioa hemen. Eta nik erabiltzen duten metodoa, edo nire ustez gomendagarria dena, bereziki bigarren mailakoa, lehenengo mailakoa ez danian, da dana konparatzea, da dana bestaldera ekartzea, zeroaz konparatzeko. Eta orduan, azken finean galdetzen zaiguna da, noiz dan hauze dana, zero baino handiagoa. Vale? Bueno, hori, hemen geratzen dana, handiagoa zero baino noiz dan, aztertzen dugu beti. Jakinda, noiz dan zero, egiten dugu berdin zero hau, vale? Imaginatzen dut, hemengo pausuetan esariela galdu, minusko neaz, hemen plus, vale? Eta simplifikatuta geratzen da hau. Eta bigarren ekuazioaren formulaz, ataratzen dira soluzio moduan, bat eta minus hiru. Horrek ezen nahi dago. Honen soluzioan, marra baten gainean ipiniko ditugula bat eta minus hiru, vale? Eta horren, aztertuko ditugu polinomio honen, hemengo polinomioaren zeinuak, zeintzu diren, bai hemen, eta bai hemen. Hori aldira egin, holako gauzak aldira egin bi modu desberdinetan. Alda egin, parkatu. Bat, tarte bakoitzeko balio bat hartuz ordezten dugu hemen, eta emoten duen balioa plus bada, plus ipini, eta negatiboa da, minus ipini, adibidez, hemen 0 dagoenez, 0 ordezten badugu, minus 3 geratzen da, beraz, minus ipintzen dugu hemen. Vale? Edo, bigarren aukera, da, bigarren mailako polinomioak direnean, badakigu parabola bat dela. X kuadroren koefizientea positibo bada, parabola gorun zabaltzen da, beraz, holako grafiko txo bat eitzen dugu, eta argi dago, goiko partian geratzen dana, dala plus, beko partian geratzen dana, dala minus, eta goiko partian geratu dana, dala plus. Beraz, ikurra dira plus, minus, plus. Kaso honetan. Eta orain, etorten gara ona. Eta hemen, begiratzen dugu, zer dan markatu behar duguna. Plusa edo minusa. Hau handiago 0 baino, hau positibo noiz dan, positibo dan lekuetan hartu. Raz, markatzen dugu, hau eta hau. Vale? Zati bi hauek. Eta orain, galdetzen dugu. Eta minus hiru eta bat, ona etorten gara, eta gero, bardin ez da agertzen. Beraz, bardin ezin da izan. Beraz, hemen, puntu zuria eta puntu zuria. Beraz, ja, haman komunera juten garean ipiniko dugu hau hemen. Beraz, lehenengo inekuazioa amaitu dugu. Bigarren inekuazioa. Lehenengo moduan, dan alde batera pasa, simplifikatu aldan guztia hau, eta azken finean kalkulatu behar duguna da, noiz dan hau handiago edo 0. Noiz dan positibo edo 0. Noiz dan 0, kalkulatzen dugu. Bardin, berdin da bigarren mailako izan edo lehenengo mailako izan. Urteten dago soluzio bakarra bat. Marra baten ipintzen dugu eta bata marka. Ikurrek aztertzen ditugu, eta hemen ez da parabola bat, orduan hemen ordeztu egin behar dugu. Hartzen dugu balio bat hemengoa, bata baino txikinagoa dan bat, adibidez 0, hemen ordeztuta 0 gehi 3 plus daukagu, eta beste bat ona, bi adibidez, minus 3 bider 2 minus 6, gehi 3 negatibo, minus. Ze zati hartu behar da? Hemen, esaten dau, positibo edo 0. Positibo edo 0, puntu baltzanen. Orain, marra biak ipintzetu bata besteren gainean, koinzidentzen badira puntuak, apuntuak, goiko eta beko puntuak, bat etorri behar da, hau da. Bietariko bat bardina bada, bata besteren gainean geratu behar dira.
Edo, izango bazan, hemen 0 puntu hau, 0 ezin dugu ipina hemen. Bale? Bat etorri behar dira zenbaki guztiak. Eta kasu honetan da, batetik, minus infinitorundt. Zeintzuk puntu dauz haman komunak? Ba, minus infinitotik onantxa, tanak, minus irura llegatu, minus iru ez, eta, hemen ja ez, eta bat, nahiz eta behian egon, goian ez dago. Beraz, ere ez. Orrun soluzioa zein da? Ba, grafikoki, hau. Tarte eran, minus infinitotik, minus iru, parentesiaz. Vale? Eta multzo eran, da x txikinago minus iru baino.